lagunak kristoia filosofikoa oso aldut edo, eta bueno, hori pixkat xumiagoa izango naiz. Bueno, abesti honi izkilak eta jartzeko orduan eta neri enkargu gisa edo mentziaten. Eta argi zeon, hori, eskualdeko zeo zehar izan behar zula. Eta horretarako, hori, eskualdeko pertsonaiak erabiltugu. Batzuk fikziozkoak, beste batzuk errealak, baina denek helburu batekin eta da euskararekiko atxikimendua erakusten dute. Oso abesti positiboa da. Beti balore positiboekin. Eta gero, hori, buruan eukidudan beste zeo zer edo izan da, gurasoak eta umeak, hori, uztartzeko nahia. Hau da, umeak heldu eta helduak ume ere buruan eukidut. Eta, bueno, gutxi gora bera, hori da atera dena. Nik abesti entzun dut, eta, bueno, oso ondo dagoela iruditzen zait. Osea, que, bueno, pozikan. Erronka txiki baina handi bat izan da, eta oso gustoko lan da. Osea, que, ongit horrelako lanak edo horrelako asuntoak. Sorry, besterik gabe.